Motxila 21 taldeak antolatutako lip-dapa zenuten. Eta gure artean dugu Iñaki Alforja, Motxila 21 zuzenean dokumentala eta bideoklip honen, edo bideo honen zuzendaria. Arratsalde hon, Iñaki. Arratsalde hon. Beno, Iñaki, zu izatez zinegilea zara. Nola ezagutu zenuten elkar, Motxila 21ek eta zeuk? Bai, bueno, ondo txuten da, ez? Bai, bueno, lehenengo bat barkamenak eskatzen ditut, Euskaldun berria naizelako, ama italiarra eta herriberakoa, Nafarroako herriberakoa, orduan hori esan da. Lasai, berrikuntzaren egunean gaude, lasai. Hor gaude. Ez, bueno, nik dokumentalak, bideoklipak eta rolakoak egiten ditut, eta bai, bueno, Nafarroan nahiko ezagunak dira Motxila, orain gehiago, baina nahiko ezagunak dira, eta nik buruan neukan beraiekin dokumental bat egitea, beraiekin junintzan hainbat aldiz kontzertu batzuetara, baina ez genuen historia oso ondo ikusten, eta hor atera zen Europatik laguntza bat etorri zen, bi bideoklip egiteko, hau da bat, eta badago beste bat Eldrogasek egindako izkiarekin, eta bueno, bideoklipak batez ere, beraiek dien modukoak izatea nahi genuen, ez? Baikorrak, alaiak, ikusten, eta daukaten apoio guztiaekin. Noiz hasi zen, harremana, gutxura bera, zerion artekoa? Hasi ginen 2010ean edo horrelako zerbait pixkat itzeiten, eta ikusten, asko grabatu genuen, baina ez genuen ikusi, Gero ikusiko dugun ikuste dokumentalaren trailerra eta hori. Londresera joan ginen eta orduan hor bai historia atera zala, baina bueno. Bai, aurreratu gabe, Iñaki, dase. Galdetzen izun harremanagatik, pitin bat jakin egin dulako, zer eman dizun Motxila 21ek zuri, eta zuk zer eman diozu Motxila 21. Nik berai ez dakit. Bueno, nire familian ez daude Down sindrome duen pertsonarik. Eta orduan bideoklipak egiterakoan, baznekien oso ondo, nola beraiekin lan egin, nola hitz egin, nire prejuizio guztiak hor ziren, ez? Ulertuko naute, lehenengo egunetik broma pila egin ziaten, autobusa galdu nun, eta orduan ja, beraiek apurtu zuten arresi hori beraiak apurtu zuten, ez? Eta nik batez ere ikasi dudana da gu personak diela denok bezala, eta nahi dutela denok nahi ditugun gauza berberak, eta denok bezala gaitasun batzuk dituzte, eta denok bezala ez ditugu. Eta gauz horien artean, Londresko bidei hori, aipatzen ari zaren bezala, eta gero hortik dokumentala egitearen ideia. Piskat, nola izan zen prozesu hori, zer azpimarratuko zenuke? Bai, hori, bi bideoklipak, bestea interneten ikusten aldezue, baina nahi nuen, beraiek badaukate gauza bat oso polita dena eta energiz betetako historia bat da, kontzertu bakoitza jotzen dutela azkena izango baliz bezala. Ateratzen dira dena ematera, baina dena esaten duanean da dena. Eta orduan hori oso polita zen, eta nik argi ikusten nuen dokumental bat egitekotan horrelako leku berezi batean izan behar zala, eta orduan Berlinera joan behar ziren baino esen atera, eta orain dela 3 urte atera zen Londresera juteko aste bat, 8 egun, eta nik argi ikusi nuen Londresek badaukan hainbat ezaugarri, Londresen egin dien roka besti pila eta talde pila oso ezaguna dielako, Londres berak, dokumentala ikusterakoan argi ikusi bar genula, nahi genula hor egon, rock talde batekin, Londresen eta udan, eta hori nik uste lortzen dela. Eta hortik, beraz, emaitza hori. Bukaeran, zuk esan duzu bezala trailerra ikusiko dugu, solasaldi honen bukaeran, hala ere baditut beste pare bat galdera, jakin min. Motxila 21 musika deritzaion, eremu industria, eremu horretan.
mugitzen da, ez? Industria, beraz. Nola uztartzen da, motxila 21 bezalako proiektu bat, gaur egungo lehenko izan Jaiok kontatu digun, industria, ekonomia, makro horren, mundu horretan, ez? Bai, lehen esan dudan bezala, Nafarroan oso ezagunak dira, eta lortu dute horrelako leku berezi bat sortu eta lortu, ez? Osea, bereik sortu dute lehen horrelako taldeek edo beste arloetakoak, getoetan, ez? Osea, Down sindrome duen getoetan jotzen zuten. Orain ez, orain jo zuten iaz, ez aurten jo dute Bilbon, BBK-an Van Morrisorekin, ez? Jo dute El Drogasekin, jo dute Marearekin, El Kutxi Romerorekin. Osea, lortu dute gauz txiki batetik, daukaten pasioarekin, edozein, San Ferminetan jotzen dute urtero, osea, lortu dute rock taldea ikusterakoan, hori, rock talde bat ikustea. Ez Down sindromedun mutiko batzu jotzen dutela, eta, hor daude, eta aldudan egiten dutela, eta ez, da rock talde bat. Eta gainera, eszenatokiaren gainean, dena ematen duen rock talde bat. Eta orduan, nik uste dut, da beraiek lortutako lekua. Sortu dutelako eta lortu dutelako. Iñaki, berrikuntza sozialaz ari gara, esan liteke, lasai asko, motxila 21, berrikuntza sozialaren eremuko proiektua dela. Bai, eta batez ere, gero ja Madrilen jo dute orain, eta lortu dutena da, orain esan dudana, lortu dute, 12 urte daramate eszenatokien gainean, lortu dute ekonomikoki proiektu potente bat izatea, ez dute hortik kobratzen, baina bai, gastu guztiak, material guztiak hortik ateratzen dute, lortu dute diskak ateratzea eta nahiko saltzea, lortu dute Van Morrisorekin orain BBK Liveen jotzea, lortu dute hainbat gauz nik uste oso potenteak eta batez ere zerotik hasita, ez zegoen beste horrelako referentziarik, musika munduan. Ederki, ez dakit, motxila 21 egitasmoaz zerbait esateko gelditu zaigu, Iñaki, zerbait erantzi nahiko zenuke? Gustatuko litzaidake hemen kooperatiba, enpresa eta horrelako jende asko ikusten dut, uste dut. Eta gustatuko litzaidake, lehen esan dudan bezala, azkenian nik batez ere ikasi dudana da, hemen gauden guztiok bezala pertsonak diela eta behar dute gauza berbera. Behar dute amoiozko erlazio, gustuko duten erlazio bat, eta behar dute lana bat. Eta gustatuko litzaidake aprobetxatzea esateko, bakoitzak ditugun gaitasunekin eta berei dituzten gaitasunekin kontratuak egiterakoan edo pertsona bat hartzerakoan agian ikustea. Gainera laguntza daude, badaude gauza asko, eta nik uste dut garrantzia handia daukala eta ona dela gainera, enpresa batekin lan egiterakoan edo komertzio batera juterakoan edan, ikustea, gizarte honetan ibiltzen garen guztiok, han ere hor egotea, ez? Ez dela ulertuko enpresa batian bakarrik gizonak egotea, ez? Eta ez dela ondo ulertzen, zergatik ezin ditugu Down sindrome duak ebidez kontratatu, ez? Lan egiten dute igual. Badela garaia azken batean, ez? Horrelako pertsonak errukiaren edo karitatearen betaurrekoetatik ikusi gabe aniztasun funtzionalaren ikuspegitik eta gaur egungo bertsio eguneratu batetik ikusteko. Eskerrik asko, Iñaki. Benetan begiak zabalduko dizkiguzu zure lanarekin, orain trailerra ikusiko dugu eta animo zuen bidean eta nahi duzuen arte. Dokumentala irikia dago interneten, ikusi nahi balin badezue, así que trailerra. Aurre.
Oso,